Gernika Lumok hurrengo herriko jaietako kartela aukeratzeko epea ireki du. Bi urtez jai barik egon ondoren herriko jai batzordean Dramari eta San Roque jaiak antolatzen hasi da dagoeneko. Jaiak abuztuaren 14tik 18ra bitartean izango dira, hori bai, badakizue, eta programazioa iragartzen duen kartelean nahita ez jaso beharko den leloa honako hau izango da. Gernikako jaiak, abuztuak 14, barratxoa 18. Nahi duten sortzaile guztiek parte hartu ahal izango dute lehiaketan eta artista bakoitzak egokitzat jotzen dituen lan guztiak aurkeztu ahal izango ditu. Ezinbestekoa izango da lan horiek originalak eta argitaragabeak izatea, eta orain arte bezala gaia librea izango da, baina 3 digitalizazioetan aurkeztu beharko da. Diseinuan erabilitako jatorrizko formatuan duen JPG-a, megabateko JPG-a eta bereizmen handiko PDF-a. 65 bider 45 zentimetroko tamaina vertikalean dagoena. Lanak entregatzeko azken eguna ekainaren 10 izango da, arratsaldeko ordu 2etan. Kulturretxean aurkeztu ahal izango da, astelehenetik ostiralera goizeko 9:00 arratsaldeko 8:00, edo bestela posta bidez bidali daiteke kulturretxeko helbidera. Epaimahaiaren erabakia ekainaren 30ean argitaratuko da, eta irabazleak 500 euroko saria jasoko duela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik. Gainera, aurkeztutako lan guztien erakusketa egingo da, beti ere, aipatutako baldintzak betetzen badituzte, kulturretxeko erakusketa aretoan. Ekainaren 15tik 27 bitartean izango da hau.